Lagun artean gaudenez, lagunak aurkeztuko ditut. Aurre hartu dit ziortzak pixka bat, baina pare bat datu gehiago ematearren. Ni bai berreak, kaixo. Nire eskuman Patxika Maitia, enpresa Aldudarrak bideo kooperatiba da, baina ezagunagoa da sortzen duen edo ekoizten duen Kanal Ude telebista bat. Eta bera hor dabil denetik egiten, batetik enpresaren gerentea, hola ondo esan, kudatzailea eta telebistan kazetari ere, beraz, alde biak, enpresaren alde biak uztartzen ditu. Eta nire eskerretara Pepe Aizpuru, Euskal Irrati Elkarten erredaktore burua dena, eta nik ikasetan neukan Euskal Irratiak lau zirela, baina oraintxe ikasi dut familian kide berria dagoela, eta beraz, poz handiz emango dizuet albiste hori ere. Bazkide betikoak edo, dira Antxeta Irratia, Bidasoa ingurukoa, Lendaia Irun eta ez da izan bat herri, Gure Irratia, historikoa, lapurdikoa, Irulegi Irratia, etxekak ere ezagutzen omen duena, Benafarrokoa, Siberuko Gotza, izenak esaten du, eta sortu berri omen da Amikuzen, Benafarro iparraldean, iparrekialdean dagoen eskualde baten, Donapalen, Amikuseko irratia. Beraz, boskide ditu, eta, suposten dut, bostak elkarrekin elkarte beren aritu beharraz, ezinbestean, baitzea ingo dugula Pepek ere, hortaz hitz egiten duenean. Eta, saltza honen atzean dabiena Iruka da, Iruka kooperatiba enpresa, Iruka medioa, argitaratzen duena, eta ez dakit Irukak, koak zaudete hemen, Irukaz zerbait esan nahi duzuen. Uste denok ezagutzen duzuela, Iruka, 10 urte egitera doa, eta gaur egun daukaguna hilabetekaria, aldizkari formatuan, eta webgunea eta sare sozial. Eta ezagutzen dago izaterik, talde txikitxoa da, getxo kontokatua, eta guri dekosta getxo eran eta behioa batzen ikusten 10 herri behar edo ematen du. Kanpokoa beti interesgarriagoa izaten denez, ezan emango dugu. Urrun xamarretik etorri zezagunei, eta ordu bete inguru daukagu, dana egiteko sekulako bideoia prestatu dugu, laguetan, labur eginen dugu. Opalo ibili behar delako, baina kostatuko zaigu kudeatzen, saiatuko gara. Orduan, agian labur hasieran bakoitzari eskatuko diot, nik egin dudana, baina aurkezpen zabaltxoagoa egitea bakoitzaren medio edo enpresaz. Eta hasten iz telebistarekin? Hasi. Beraz, labur, Kanal Ude tokiko edo herriko telebista bat da, parte hartzailea eta osoki euskaraz egiten duena. Guretzat, hiru zutabe horietan egoiten da xutik telebista momentuz, beraz, euskara, lurraldea eta gehien bat iparraldea guretzat. Naiz maite dugun ere hegoalderat etortzea eta gertatzen zaukularik korrikarekin adibidez edo beste itzordu batzuekin, Durangoko azokarekin edo etortzen dira ere hegoalderat. Beraz, euskara, lurraldea eta bistan dena parte hartzailea. Guk lan egiten dugu herritarrekin. Guk beti erraiten dugu ez gira beste telebista bat bezala. Ez gaituzte deitzen, etorri gai hau tratatu eta ez. Guk erraiten dugu, ez. Eginen dugu zuekin. Zuek ezagutzen duzue zuen gaia eta beraz lagunduko zaituztegu eta guk ezarriko dugu bideo tresna zuen zerbitzuko, lurraldearen zerbitzuko. Beraz, guk argitan emaiten ditugu dinamika kolektiboak Ipar Euskal Herrian. Izan kultura arloan, hainbat maskarada, pastorala, hainbat ekimen edozein, arte munduan edozein, baina ere laborantza, nekazaritza gure ingurukoa, mendi eskualdean, ekonomia, sozial, arlo guztiak aipatzen ditugu. Gutxi gora bera 4 ordu eta 5 ordu fresko ekoizten dugu aste guziz, ekoizten. Telebista bat gira 24 orduz emititzen duguna, beraz, errepikatzen dira gauza batzuk, baina, eta gira
12 lagun langileeko talde bat. Urte osoan 11 langile inguru ara. Eta iruka bezala, gu ere kooperatiba gira, 2010an elkarte izaitetik kooperatiba izaitera autua egin genuen, eta oso gobernantza partekatuarekin. Bikote bat arduratzen da giza baliabidetaz, beste bikote bat arduratzen da diru, kontularitza eta hori, beste hiru arduratzen dira materialaz, eta hilabetean egiten dugu zuzendaritza bilkura bat, denak erabekitzen ditugu elkarrekin, eta ongi doa proiektua, ongi doa lan taldea motivatua eta engeiatua delakotz, eta zaintzen dugu hori. Komentatzen nuen Peperekin ere, biziki importanta da guretzat langilea ongi izaitea bere lanpostuan, egunerokoan. Beraz, azkenik, irri eginen duzue, baina egin dugu egun bat, nun aipatu dugun, ongi jarriak eserita izaitea, ongi gure ordenagailuaren aintzinean, pantailak, kasu maiten dugu olako gauzeri. Eta azken gauza, uste dut heldu dela gero, bigutza historia, beraz gero aipatuko dugu. Beraz, pixka bat gobernantza partekatu bat, eta 97an sortu zen aldude txiki batean, bai Gorri eskualdean, eta hortik heldu da Kanal Dude izena, telebistarena, eta geroztik ibilbidea segitzen dugu. Ondo. Eta Euskal Irratien izenan berriz bete, eta bide batez galatuko dizut, 5 irratien elkartea den ezkero, baina redakzioa bakarra duen elkartea. Ez dakit horrek gero eragiten duen 5 funtzionamendua ere berdintsua izatea, edo hortan aldeak dauden, baina zuk esalduko duzu. Bai, gero torreko nahi zure galdera. Mila esker, nahi zuen galderak egin mozten hau zue, zalantzak, edo galdera haitu zue, lasai. Gurea bizkat armi zale bat bezalago baita, komplikatu esplikatzeko, beraz, zaieteko naiz. Beraz, iparraldeko euskarazko irratiak sortu ziren dola 40 urte. 91 batean sortu zen lehena, 91ko Gabon gauean. Zergaitik hor, zeren eta Mitterrand orduko presidenteak irratien uinak liberalizatu zituen. Ordura arte, 81 arte, momentik ere, irrati pribatuak eta ez ziren libre Frantzian. Eta hor, ate hori irikizenean, gobernu eriznean Mitterrand, hor azten dira, hainbat irrati, batez ere irrati libre, komunitario sortzen, eta oldarraldi hortan ere, Euskal gintzako zenbait pertsona garai hartan erabaki zuten, guk ere nahi dugu euskaraz irrati bat izan, bertako informazioa edatzeko. Beraz, bi enborroiek euskaraz eta hurbileko informazioa guk sortzen duguna, guk eman. Beraz, bi enborroietatik abiatu da, irratien historia luze, 40 urte egin ditu jadanik. Aztapen batean, irrati bat izan behar zuena Ipar Euskal Herrirako euskarazko irrati bat hori zen pertsona batzuren nahikeri bat, ez? Gero azkenean bilakatu ziren 3 irrati, iparraldean elkargen gauzak egiteko zen zailtasun ditugun. Edo bakoitzak bere irratia sortu zuen probintzi bakoitzean bat. Bere hurbiltasuna, bere historia, bere hurbileko filosofia hori atxikiak zirenez, bakoitzak berea sortu zuen, Siberuan bat, Doni Baina Garazi kasuen Irulegin beste bat, eta gero gure irratia aztapen batean sortu zena. Beraz, bi enborroiekin euskera eta bertako informazioarekin abiatu ziren, aztapen batean bakoitza bere aldetik, baina gero berehala erabaki zuten gauza batzuk elkarrekin egin behar zirela. Asteburuak, edo berrizail batzuk, edo kirola, edo mesa. Mesa baita ere, sortzaile haiek, 91ko sortzaile haiek ikuste zuten euskaldun entzulentzat mesa ere importanta zela. Beraz, gauza batzuk amankomunean, sarean egiten hasi ziren, beraz irrati bakoitzetik ekoizten ziren, eta beste irratiek hartzen zuten programa berdina. Eta gero bakoitzak bere aldetik, bere tokiko informazio lokala desloturen bidez.
Dinamika hori mantendu da, 40 urtez. Mantendu da, gutxi aski mantendu da dinamika hori, zena baita bada programazioa amankomun bat, erredakzioa amankomun bat urteetan joan dena garatzen, profesionalizatzen, indarrak batzen, teknologi berrietara, orduan, egin da redakzio bat, baina bat ez du esan nahi leku batetik. Ze hori da beste berezitasun bat, irrati hauek duten berezitasun bat da, ez dago redakzio zentralik. Ez dago Euskadi Irratiak badu Donostian, Radio Euskadi Bilbon, da gero baitu korresponsaliak. Gure kasuan ez dago redakzio zentrala, baizik eta daude irrati bakoitzean badaude pertsona batzuk arduratzen direnak informazioa jarraitzeaz. Eta orduan, beraz gira 4 tokitan, 5 tokitan kasu hortan, eta 5 tokitatik egiten dena da erredakzio bilkurak egiten dira goizean eta arratsaldean, eta horra adosten da, beraz, biharamunerako, hurrengo asterako, zer sartuko dugun berrezaletan da beste. Beraz, bereztasuna da, dezentralizatuak gaudela erredakzio amankomuna egiten bada ere. Goizeko matinal deitzen diogun emankizun hori ere elkarrekin egiten dugu, guardikoa ere bai, arratsaldeko ere bai, asteburuak elkarrekin, eta gero badago programazio lokal bat, deitzen dugun mikroinformazioa ekartzeko. Mikroinformazioa da, batez ere, herrietatik etortzen den informazio lokala, egiten baldin badute festa bat, ez dakizia auzotan, edo eskola batek antolatzen du, holako mikroinformazioa usten da programazio lokalarentzat, gehi herrietako berriketariak, edo gure ditzen diogun berriketari hori dira herrietako informazioa ematen digute laguntzaileak. Irrati bakoitzak badu bere sare propioa herrietatik sortzen diren informazio horiek ere edatzeko. Eta gero, programazio amankomuna, saiatzen garen amankomun hortan gehiago da, lurralde osoari dagokion informazioa ematea. Beraz, 2 kanal horietatik bagoaz eta bukatzeko nire interbentzioa, gobernantza aldetik, pixkat nola antolatuaren gobernantza ez, beraiek kooperatiba dira, gu gara elkarte irratiak dira radioz komunitaria esaten da nahen, ez? Irrati komunitarioa dela, beraz, badaude langileak, eta gero badago administrazio kontseilu bat, baina administrazio kontseiluko kideak dira ez irratiko langileak, beraz, bolondrezak. Bolondrez horiek egiten dutena da, irratiaren dinamika eta irratiaren kudeaketa eramaten dute partez. Badago langileen parte bat, langileek dute redakzioa, ez dakiz zer eta diru kontuak, eta gero badago administrazio kontseiluan bolondrezak, eta importantea da irratientzako mantentzea bolondrez herritar ez profesionalen figura hori. Ze horrek ematen baitie irrati libreen kutsua oraindik mantentzen dute, beraz badugu arlo profesionalizatu bat, eta gero irratiek irikiak dira elkarteeri edo nahi duenari egiteko programa. Hor ere da gobernantza alde bada profesionalizazioa, baina baita ere badago irrati libreen espiritua gordetzeko nahikeri. Baina esker. Alderak, esan du Pepek ere, zerbait galdetu nahi edo, seguru nik ezarkoan baino interesgarria izango dela, baina hasiko naiz. Hemen Bizkaia Gipuzkoan eta batez ere, eskualdekako idatzizko medio asko ditugu, iruka, kasu ez da. Hurbileko informazio hori asko idatziz etortzen da, herri handi batzuek badute beren aldizkaria. Ipar Euskal Herrian nik daki dela bentsat, idatziz eta euskeraz berria baizik ez dago, eta hori nazionala da. Hau da, Herria. Baina hala ere indarra egin duena esango nuke zuena dela, beraz hurbileko gertuko informazioa euskeraz guinetatik dator, telebistai eta irratia. Ez dakit bere semana etorri den, kasualidade hutsa den, edo ezaugarri bat daukan zuen errealidadeak, hala izatera behartzen duena, edo hala izatea eskatzen duena. Gure kasuan hasieratik argi zen,
euskararen aldeko eta euskaraz bizitzeko tresna bat izan nahi ginela. Eta hasieran, eta oraindik ere, baina iduritzen zait gutxiago, eta jendeak hartua du buruan Kanal Dude dela euskarazko telebista bat. Baina hasieran galdetzen ziguten. Nolaz ez dituzue itzulpenak sartzen, edo nolaz ez duzue bikoizten. Jende gutxira heltzen da Kanal Dude telebista, jende gutxira euskararekin. Bai, baina horientzat importanta da izaitea ere euskarazko tresna. Eta pozik gaudez eta atxikitzen dugu. Eta badakigu ere guk ekoizten ditugun bideotxoak, reportaiak, elkarrizketak erabiliak direla ere euskara ikasten ari direnen artean, bai AEK-arekin, gau eskoletan, baita ere ikaspedagogia zentroak ere erabiltzen ditu. Ikaspedagogia zentroak euskarazko tresnak ekoizten ditu liburuak, matematika fitxak, historia fitxak, eskolentzat. Eta beraz, artean gure bideo batzuk ere erabiltzen dituzte. Beraz, guretzat, bai, euskaraz izaitea zen importanta. Eta erraiten aldugu, Ipar Euskal Herrian eta Frantzia mailan telebista bakarra girela euskaraz ari girenak. Eta bai, euskal telebista badugu dudarik ez, baina beste esparru guztian bakarra gira. Zergatik irratia, telebista eta ez prentza. Bai. Egoera soziolinguistikoa da oso desberdina. Gakoa argiki. Euskarazko irakurtzaletasuna oso zapala da. Saltzen diren liburuak euskarazko Euskal Herria izamatzeko dira, baina minimoaren minimoa, elkar argitaletxean galdetzen baldin badugu, esango digute, euskarazko liburuak ez ditugu argitaletatzez, ez dira saltzen, ez dira erosten. Beraz, euskarazko irakurtzaletasuna oso apala da, oso. Aldiz, historikoki, euskarazko prentza iparraldetik dator. Euskalduna, gerra aurreko kaseta eta beste zame kaseta, janik, lehen gerra mundialen aurretik. Historikoki, tradizioa, Ipar Euskal Herrian, izan du prentzak, euskaraz idazteak, segurazki apaizgoaren eraginagatik eta elizen eraginagatik. Eta elizak beti izan du jendea erakartzeko moduak euskara erabiltzea. Eta horretarako idatzi ere euskaraz idazten zuten, itzegin ere biztan dena, eta hor ditugu Euskaldunak kaseta, gero Euskaldunak kaseta dana herriak segitzen duena gaur egun ere. Gure kasuan, irratiaren kasuan argi da, medio bero bat da irratia, ahotsa du, heltzen zara ahotsaren bidez fite entzularen gana, eta horrek sortzen du olako harreman goxo bat, berezi bat entzularekin, eta hor bai bada harreman berezi bat eta hitzarekin lotzen dena. Idatzizkoa hotzagoa da, lan gehiago eskatzen du gainera, eta ez dituzte lan hori egiteko prest dugunik, salbu eta ikastoletatik pasatzen diren ikasle horiek hor bai ikusten da aldaketa bat. Gago, telebista ere ikusteko errez da, irudia da, erakartzen zaitu, heltzen zaitu, eta prentzak badu beste zailtasun bat den ustez. Eta gaur egun sare sozialetan eta irudiak duen indarrarekin, dudarik ez, hor irudia, indarra eta euskara lortzen dugu batzen ala ere. Eta euskalkia baliatzen duzue, komunikatzeko? Bai, gertatzen zauku. Guk Ostibarre aldean edo Garazi eskualdean egiten balin badugu reportai bat, suka sartuko dugu. Batek nahiago balin badu tokanoka gertatzen zauku. Baina gehienetan suka eta batuaz, alegira. Baina gertatzen zauku, ez dugu baztertzen eta iduritzen zauku ere gure funtzio bat izan daitekeela ere euskalki horien mantentzea eta erabiltzea, nolazpait. Guk euskalki badu saltza bat, saltza maltza. Zibeltarrak. Jabirekin izan gira ez, Bizkaieraren
Nahi ginoen jakin ez, izan gara Bizkaia irratian ezagutzen nola kudeatzen zuten irratia eta bide batez euskalkien moldea, berak aipatu du badutela Bizkaira batua, Olabairuren eredua. Gure kasuan, lurralde ere, iparraldeko lurralde ere oso anitza da. Beraz, badugu kostalde bat, 300.000 biztanle bizi baldin badira, kostaldean bizi dira 280.000, Lapurdin, Eta kostaldean BAB, Baiona, Angelu, Miarritze, Bizkaia 170.000 pertsona inguru. Pentsa. 5% euskalduna. 5%. Kopuru ez da gutxi, baina portzentaia biziki apala da. Elkar ez dira ezagutzen, ez dira ikusten, beste den artean. Beraz da, Lapurdin populazioa konzentratzen da, eta Baxenafran da Siberuan, Baxenafran 25.000, Siberuan 13.000. 300.000-tik, beaz, eta gero, badugu Bidaso eskualdea. Bizte importantea da Bidaso eskualdea, ze bada, Hendaia, 17.000, Hondarribia 15.000, Irun 60.000 pertsona. Gune hortan, mugaren gune hortan, irratia badugu Antxeta irratia. Hori baita benetako mugaz gaindiko irrati bat, edo mugaz gaindiko funtzio egiten duen irrati bat. Horren dituen komplikazioekin. Eta tortzen ez euskalkien aferara. Antxeta irratikoek egiten dute euskara batuan. Eta ditugu, langilea, dira Hondarribikoak, beste bat Irungoa, bat Urruñakoa eta beste bat Hendaiakoa. Saltza hortan batuaz egiten da. Gure irratian egiten dute batzuk ikastonatik zehazkati pasatutakoak egiten dute batuaz. Badira etxean ikasitakoak egiten dute Lapurtera Baxenafartera, ze momentu honetan Lapurtera Baxenabarrera da euskalkirik edatuena. Eta momentu honetan horrek du herriaren eredu ez, herriak ere eredu hori du, beraz eredu hori da momentu honetan zabalduena. Iruleiko irratian Baxenabarrera Lapurtera, eta gero badu Sibirurera. Gure irizpide izan da, uste dugu bakoitzak egiten nahi duen bezala. Horrek ze ondorio du entzuleak ohitu ditugula Sibirutarra entzuten, belarria egin zaie, Sibirutar, eta bestaldetik Sibirutarri ere belarri egin zaie Lapurtera ikasteko. Orduan, zailtasuna baditugu, baina entzulea ere usatzen da, ohitzen da beste euskalkiek entzuten eta printzipioz hola egitza erabaki dugu. Ez, hori da, salsa. Maite dugun salsa da. Zein da zuen publikoa? Ez dakit publiko definitu bat zuen adin aldetik, genen aldetik, ikasketen aldetik. Galdetekin ez dago, Kostalde, barnealde, saltsa dikotomia horretan ere, edo nahikoa da dauden euskaldun apurra garrantzatzea. Publikoa. Historikoki gure publikoa da barnekaldeko publiko bat. Barnekaldeko publiko erran nahi dutena da, Baxenafarroako eremua da gure eremu irratiak gehien entzuna diren tokia da Baxenafarroako eremua da. Beraz, eremu euskalduna, 170 euskalduna den eremu bat da, adineko jendeak gehien entzuten duena da. Lapurdin bada Lapurdin barnekaldea eta kostaldea. Lapurdinen barnekaldean euskaldun kopurua nahiko handia da. Lapurdin kostaldean oso gutxi, 6, 5 hori gure hortan ibiltzen da. Gure publikoa da euskalduna diren tokitatik etortzen dugu publiko hori batez ere. Beraz, euskaldunak jeizten ari baitira Ipar Euskal Herrian, hori zifrek hori diote, gure entzulegoa ere jeizten ari da. Eta egoera soziolinguistikoari arrunt lotuta dago gure entzulegoa, kopurua. Beraz, hor bat, oina bada aldaketa txipi bat, bada aldaketa da euskaldun berriena, ari dira euskalduntzen, hor bada urraz bat, beraz, hor bada publiko berri bat erakarri behar duguna euskal edabideetara, orokorki, zeren publikoaren badu euskara goze, nahi du ikasi, nahi du trenetu, nahi du zaildu, gu gire hortarako tresna, beraz badu erresponsabilitate handi bat hizkuntzan kalketa aldetik adibidez,
eta bada beraz publiko hori, eta bada publiko gazte bat. Zer datuek diote, soziolinguistiko datuek diote, badala rekuperazio txipi bat gaztetxoetan. Sentitzen da, txipi bat, beraz, familia transmisioa gurasoetatik aurretara moztu da azkeneko 40 urtetan. Hor bada moztura bat, transmisioa ez da ematen transmisio hori, hizkuntza transmisioa, moztu da. Baina, azken urteetan, 10 urteetan edo, nabaritzen da, bai ikastolen egoeragatik, eskola publikoetan ere ari dira euskara sartzen, eta beste, sentitzen da, holako rekuperazio bat, haur txikietan, kopuruetan, badoazela gora. Beraz, desertuan goraz, desertuan, eta esperantza dugu, noizbait, hemendik urte batzutara, piko hori gehiago ikoko dela. Eta guretzat berdin da, eta gainera web telebista bat gira. Eta oraintxe Pepek erran duen bezala, pertsona eskualdunenak zaharrak dira, Ipar Euskal Herrian. Eta bereziki, Baxenabarren edo Siberuan. Eta horiek ez dira sartu internet mundu horretan. Eta beraz, zaila da. Eta gure, adibidez, gure erronka, hor da, nola egin ekoizten dugun guzi hori ikusia izan dadin, partekatua izan dadin. Beraz, hortan ari gira, web telebista gira, zuzenezko jario bat eskaintzen dugu, lankide batek asmatu zuen K-box bat, tresna txiki bat, lotuz etxeko pantailari, eta oraintxe ari gira telefona mugikorreko sareekin, Orange, Bouygues, Box, router bat da. Router moduan sartzen. Beraz, joan den astetik, urriaren 6-tik goiti, Orange sare erraldoi horren bidez, sartu gira router edo box horietan. Eta hemendik eta Gabonetara, sartuko gira ere beste 3 hornitzaileen hodietatik. Ez dakit nola erramar den, beraz Bouygues, SFR eta Free. Eta horrekin espero dugu emeki ikusia gero eta gehiago ikusiak izaitea. Eta gero beste arlo bada komunikazioa, gaur egun komunikazio mundu batean bizi gira, beraz oraintxe berriki hor irailan hartu dugu ere langile bat, komunikazio sailaz arduratzen dena, eta sare sozialetan, gaur ez bali magira sare sozialetan, ez gira. Beraz, sortzen ditugu kontuak eta egunero, tweet eta hau eta hua, eta beharrezkoa da, nahi bali madugu Pepek erraiten duen bezala, jendea erakarri gure ganat. Eta, baina ez da erresa, Datu batzuk emateko Euskaldun kopuruaz. Azken 20 urtetan, Ipar Euskal Herrian galdu dira 5.000 euskal hiztun. 5.000 euskal hiztun gutiago. Zaharrak dira, transmisioa ez dago, eta aldiz gaztetxoetan oraindik Euskaldun kopurua tipia da, beraz 5.000. 2011-tik 2016-ra, 5 urte da, Euskaldun kopurua berdintxoa da, 51.000. Ez da aldatu, 51.000 euskal hiztun badira hor. Ez da apaldu, baina ez da hasi. Gertatzen dena da, Frantziatik etortzen den jende kopurua urtero oso handia dela. Beraz, proportzionalki, duela 20 urte euskaldunak ginen 26, eta gaur egun gara 20. Edo gutxiago. 5 puntu bera, 6 puntu bera. Beraz, euskaldun kopuru zifra osoetan mantentzen da, 51.000. Baina portzentaketan ari gara apaltzen, eta 2030-erako perspektiba da 15 izango garela. Hori da, Frantziatik etortzen baita urtero jende kopuru handi bat bizitzera Ipar Euskal Herrira, klimagatik, mendia, itsasoa, eta orain gaina pandemia eta gero etxetik lan egiteko aukera eman denez, horrek giote jende gehiago. Jende horrek euskaraz ez daki deus, euskal kulturaz deus ez daki ezer. Beraz, nola euskal medioek behar dugu lan egin
jende horiek ere poliki erakartzeko, ez? Hori da, gure erronka izan behar dugula erakargarriak, modernoak, interesgarriak, euskaraz, hori guztia. Nola ordaintzen da hau guztia? Eta lotuta, erakunde publikoen babesa sentitzen duzu, diru aldetik eta beste alde batzuetatik ere, diru aldetik bereziki. Txikara kudeatzen. Galdera, bai, biziki sinpleki janen dut. Guk hala ere xantza dugu azken urte hauetan lortu dugu Akitania berriarekin partaidetza bat 3 urtetakoa. Eta hori lortu dugu, zeren eta aintzin onartuak izan gira iparraldean ikus-entzunezko erakunde gorenaren gandik. Eta beraz, haiek onarturik, derrigorrez gero, Akitania eskualdearekin partaidetza bat bidean ezartzen genuen. Eta lortu dugu. Beraz, gure budgetaren erdia, gure aurrekontuaren erdia, heldu da Akitania eskualdetik. Beraz, guk gutxi gora bera, 600.000 euroko aurrekontua dugu, budgetatu dugu, 300.000 derrigorrez heldu dira Akitania eskualdetik. Baina, 300.000 euro horietatik, 200.000 euro dira ekoizteko edukiak kanalduderentzat, eta 100.000 ditugu ko-ekoizpenetan derrigorrez sartu behar ditugunak. Eta ongi zaigu. Zentakuk nahi dugu euskal zinema lagundu. Nahi ditugu dokumental egileak, fikzio egileak eta lagundu. Beraz, egiten ditugu hainbat deialdi. Eta adibidez, erraiten zautan Pepek, ikusi dut karpeta urdinak, aktualitatean zen zinemaldian, ko-ekoizle ginen. Parte hartu zuten deialdi batean, aukeratuak izan dira, eta eman diegu diru pixka bat, eta lagundu ditugu materiala, edo gure lankide bat, edo beste filmatzen izan da, eta beraz, badugu olako 100.000 euroko envelopa bat, bortxa bat, banatu behar duguna, eta gero biztan dena kontuak eman behar ditugu eskualdeari, eta oso zorrotzak dira, Europa bezala, eta behar dituzu denak ongi erakutsi. Baina, baditugu emankizunak, ongi ordainduak direnak eskualdearen, Akitania eskualdearen gandik, adibidez, Harri Salda emankizuna aste guziz egiten dugun talk show bat, edo kirola, edo beste eduki batzu ongi lagunduak dira. Eta gero, Ipar Euskal Herrian Euskararen aldeko politika laguntzen du Euskararen erakunde publikoak, eta hortan dira, beraz, bai, hortan dira Estadua, Akitania eskualdea, departamendua eta herriak, eta horien gandik 80.000 euro eskuratzen dugu urte guziz, Euskaraz egiten baitugu, gure lana. Gelditzen zaigu, hala ere, 250.000 euro topatzeko urte guziz. Beraz, bada publizitatearen kontu hori, aipatu duguna ere, baina zaila da publizitatea, beraz, lortzen dugu 7.000 euro, ez da ere hainitz, baina hori da Euskal Hedabideen artean egin dugun sare baten bidez, Euskal Hedabideak, sarea, eta gero beste guztiak lortzen dugu partaidetza batzuen bidez. Joaiten gira pilota eta pilotaren inguruan egiten ditugu hainbat emankizun eta beraz pilotaz arduratzen den lekuko batzordearekin partaidetza bat dugu. Emaiten diguzue 1.500 euro, filmatuko ditugu pi partida, eginen dugu emankizun bat, eta guk ezagri ditugu beste 1.500 edo 2.000 euro, eta horren truke izanen dugu baimena hedatzeko kanaldu den. Eta horrela joaiten gira partaidetzak bilatzen. Beraz, ez da erresa, baina lortzen dugu gutxi gora bera, hainbat partaidetzari esker, lortzen dugu, momentuz lortzen dugu. Gure Armiarna zare hortan ez, beraz, 5 irrati gehi federazioa. Beraz, bakoitzak baditu bere diru sartzea, bere diru irtetzeak eta beste. Nik aipatuko zuen, orokorki estruktura guztiak. Beraz, gaur egun badugu gure aitzin kontua da, 1.100.000 euro ingurukoa, 24 langile egitura guztien artean. Beraz, 3 partetan banatua da, gutxi gora bera. Bat da, 3 bat da
Frantziak ez zuen hizkuntz politikatik etortzen zaigun diru bat, dela 280.000 euro inguru, EP egituratik. Gero bada, bigarren zangoa da Frantziak, eta hor berezia da, eta Jaurlaritzakoak ere etorri ziren guregana ikusteko nola zen funtzionamendua da. Elkarte irrati komunitarioek Frantzia mailan badugu laguntza berezi bat, fondo bat da. FSR izeneko fondoa, fondo zutien, da elkarte irratiek betetzen baitugu rol sozial bat. Beraz, rol sozial hori betetzen baitugu eta hainbat elkarteiri hitza ematen diegu, emankizunak egiten ditugu eta beste. Beraz, estatuak badu fondo bat, Frantziako irrati guztientzako, eta bada puntuazio bat, puntuazio horren arabera diru laguntzat ematen dizute. Guk ditugu puntu gehienak. Gehienak. Egiten dugu dirua lortzeko edo denak betetzen. Maximoa. Beraz, horren arabera hor diru bat lortzen da, irrati bakoitzak lortzen diru bat baita ere. Eta gero hirugarrengo zangoa da, udaletxe bakoitzari dirua ezketen zaio, beraz, historikoki laguntza ematen dute, bada ere publizitatearen arloa, bada ere, batez ere Irulegiko irrati eta Xiburuko Botzak dute herritarren diru biltze kanpaina. Eta hor ere, etxez-etxe, bada talde bat joaten dira diru biltze kanpaina bat egiten dute, eta hor ere diru sartze importantea da. Beraz, 3 zango horiekin gure aurrekontuak saiatzen dira parekatzen. Momentu honetan gara 24 langile egitura osoan, izan gira 28, 29, beraz 5 langile galdu ditugu, eta tendentzia da jaistea langile kopurua. Pandemia ere gogorra izan da, horre jaitsi dira diru laguntzak eta beste. Beraz, borroka konstante bada diruarena eta finantziazioarena. Aipatzen nuen, hala ere publizitatearena ere guretzat erronka handia izan da, zenta duela zenbait urte, erakunde guziek publizitatea egiten zuten bakarrik frantsesez. Eta gure erronka izan da sortzea sare bat, plataforma bat, 5 hedabideen artean, irratiak, berria, kaseta, hori Mediabaz, kaseta nahizi lotua den webgunea, herria, ipatu duguna, eta kanalduderen artean. Eta plataforma horrekin, edo sare horrekin, joaiten gira erakundeen gana, izan departamendua, izan Euskal Elkargoa, izan Akitania, eta nahi dituztelarik egin publizitate potxoloak, izan berzikletari buruz, momentu honetan, badira beste batzu, klimaren astea, edo, orain, saiatzen gira, derrigortzen, ardezaten publizitatea ere euskaraz, gure sarean. Eta emeki lortzen dugu, langile bat badugu, eta emeki ari gira horre garatzen. Hori da azken urteto tendentzia, urteak eta urteak pasatu dira instituzio handietatik, hiri handietako hori, departamenta. Zero patatero, beraz. Hori izan da iraun bizi urtea initzetan, 10-15 urte, gero poliki presioagatik, 80 hamarkadatik aurrera Ipar Euskal Herrian sortzen da mugimendu bat, instituzionalizazio mugimendu bat, pizkundea garaia eta sortzen da halako eskari bat, instituzio bat behar da, o 2 edo 3, eta sortzen dira erakunde batzuk, gero duela 3 urte elkargoan bukatu dena, baina hortik presio horrengatik, 80 hamarkadan hasten dira lehen diru laguntzak, Baina Euskal Elkargoak adibidez, bozkatu du Euskararen eta Oksitaniera bi hizkuntzen aldeko ituna edo nola erran behar dugu, ituna. Baina ikusten duzu, igortzen dituzten prentsaurreko deiak, adibidez, prentsaurrek dena frantsesez. Beraz, bada ono bide egiteko. Galdera bat ekarri. Hemen kasetari batzuk eta daudenez edo bagaudenez. Lehen esplikatu duzu Pepe, zergaitik ahozko medioak dira batez ere, edo zergatik euskarazko komunikazioa edo edabideak iparaldean gehiago dute ahozkotasunetik, idatzizkotik. Baina,
hori abantaila badu, baina badu ere oztopo bat. Kalera joan behar duzunean, norbaiten aurrean mikrofonoa jartzera, euskalduna izan behar du, leku batzuetan oso zaila izango da topatzea, Baiona baten, Miarritzen, bururatzen zai, ezta? Horrekin nola jokatzen duzu. Bada, euskaldunaren topatzea eta gure kasuan kameraren aitzinean mintzatzeko baimena lortzea eta oraindik gehiago emazte bat delarik. Beraz, hori guztiak buruan izan behar dituzu. Eta beraz, ez da erresa egunerokoan. Eta egia da euskaldunen topatzea gai guztiak aipatzeko iparraldean oraindik hori, parkatu, mugatzen du ere jorratzen den tematika, esan nahi dut. Ez, Beti euskaradak, edo beti kultura, edo beti euskalkatu gintza. Jabirekin hori hortaz izan, gira Bizkai irratiak ere, elgarrizketa nagusiak ez ditu egiten espainolez, euskeraz. Eta guk ere irizpide hori dugu, guk ez diogu egingo elkarrizketat Etxegarairi. Zer, oso interes gara litzateke, Jabene, Etxegarai, Baionako Auzapez, Elgargo presidente, elkarrizketat egitea. Guk nahi dugu galdera egiten. Baina, gure irizpidea izan da, elkarrizketa formatoan egiten dugu euskeraz. Beraz, egia da horrek muga bat ezartzen gaitu. Gero berrizailetan korteak hartzen dizkiogu eta hor bai guk gure kasuan egiten dugu itzulpen sistema bat. Baina bakigu horrek. Eta zuek ere idatziz egiten duzu. Orduan, egia da hor sortzen duela muga bat, baina gure irizpidea izan da euskerazko elkarrizketak egitea eta gero bada ere konplexua ez. Beno ustez, hizkuntzarekin oraindik bada konplexu ikaragarri bat. Erantzun bat da euskeraz bai, baina gai teknikoaz ez. Eta hori da, hor dator, alfabetazio arazo handi bat, irakurtzaletasun eskazia ikaragarri bat, eta orduan zurekin mintzatzeko ostatu batean bai, baina hitz egiteko klimaren buruzko aldaketetaz ez da usartzen. Iruditzen zait, hala ere, azken urte hauetan, gazteeri esker, eta bereziki ikastoletatik pasatu diren gazteeri esker eta hainitzez abots gehiago lortzen dugula euskaraz. Beraz, nik esperantza txikitzen dut, gazteekin, gazteeri esker ere izanen ditugula mintzakideak erresago, espero dut. Eta bide bat ez badokazue, denbora agortzen ari da, eta nire zerbait galdetu nahi badu, nire bururatu zait gainera, etxez-etxeko bilketa horrek atentzioan handi, imaginatu zituztet olentzero kantatzen. Pantxikak badu esperientzia gehiago etxez-etxeko kanpainan nola sortu zen eta nire dut. Pentsatzen dute ez duzuela jakin non bizten euskaldun bakoitza eta denen etxetara joango zaretela eta ez dakit alde finantzario horretatik, baina bestela orokorrean ere euskaldunen simpatia bat duzu. Atxikimendu hori sentitzen den. Beharrik, eskerrak. Eskerrak, beren, hau ez gero bat da tradizioa ja, 40 urteko historiak ja ematen dizu halako automatismo batzu. Ohiturak. Badakizu norena joan behartzaren, euskaldun kontra den pertsona batengan ez zara joan, orduan ja ezagutzen dira baita. Hori bada. Gero bada, nik beti aipatzen dut, irratiek ere betetzen dugu zerbitzu publiko bat. Ez gara irrati publiko bat, baina betetzen dugu zerbitzu publikoa, zeren ez da euskerazko irrati euskalduni momentuetan Ipar Euskal Herrian. Eta gisa berean gurea, guk ere hori esplikatzen dugu eta adibidez ikus-entzunezko erakunde gorenari hori aipatu diogu eta galdegin diogu izaitea olako ziurtagiri bat, nun erraiten dugun, zerbitzu publiko bat, benetako zerbitzu publiko bat betetzen dugula. Ez gara irrati publiko, bada irrati publiko bat, bada, lokala gainera, eta ongi funtzionatzen duena. Euskaraz egingo dute egunean 2 ordu inguru, partekatuta. Baina guk erraiten duguna, guk eskaintzen diogu gure herritarreri zerbitzu publikoa, denei buruz ematen informazioa. Beraz, hori entzule gero partez eskertzen dute bere diru ekarpenak eginez. Eta mantentzen da, goitik gutxi gora bera, eta behar bada baita ere da gehiago Maxena Farro da Siberuan errezagoa da, Lapurdin komplikatuagoa da, zen eta jende gehiago bizi da, eta
komplikatu da jende ezagutza baita ere, eta ez da ohitura hori egin, beraz ez da egiten Lapurdin. Egiten da gehiago, pasina fonda, gero antolatzen diren kontzertu, antzerki emanaldi, ez dakiz zer, bakiz zer. Urteko dinamika bat ere badago dirua biltzeko. Bai, eta gure kasuan ere, batzutan sorpresa honez, ikusten dugu diru isurketa bat, holako leku batean erreportai bat egina, gazte batzuekin, laguntzaile batzuekin, eta diru, ez da asko, baina txantxaka itxasorat betzen dira, eta beraz, baina bada hala ere urbiltasun eta pentsatzen dut lotua dena ere zugai betzen zen nuen atxikimendu hori. Bastakit norbait zerbait galdetu nahi badu, edo zue zerbait gaineratu nahi baduzue, denboraren muga urretzen eta hartzen ari bai. Esan duzue hori ez, izendapen ofizial, halako izendapen ofizialik ez daukazu ekimen sozial hori betetzen duzuen izendapen hori ez daukazu ofizialik da? Bai, eskuratu dugu. Azkenean 2018an, uste dut, edo 2017an, eta hori esker izan dugu partaidetza Akitania eskualdearekin, baina behar izan dugu borrokatu horren lortzeko. Baina lortu dugu, eta iduritzen zait, aipatzen egiten dugu ere sozial arloan lana egiten da, zenta jendeak topatzen direlarik, gai bat prestatzeko edo begiratzeko elkarrekin egina izan den erreportai bat, edo telebistak beste funtzio bat ere betetzen du, irratiak ere betetzen duena, bistan dena. Eta ditzen zait hori importanta dela, garrantzitsua dela. Ez dakit komentatu duzuen, zerretu alde ikusten ditu. Zuen adintartea edo entzule eta ikusten adin maila hori non dago? Irratien kasuan ikusten dut nahiko altua dela. Ez duke jakingo ezaten zematekoa den, baina bai adin maila altua dela. Zer eta 40 urteko ibilbide hortan, segurazki hastapeneko gurasoien semeek oso familikoak dira, eta orduan hor mantentzen da. Eta adin kontua altua da, gero dugun arazoa da beraz zaharrak euskaldunak dira, erdiko belaunaldia euskara galdu dute transmisio ez delako egin, beraz hor dugu desertuan goaz. Eta gero bada, beraz, ikasle kopuru bat, ari dena pixka bat emendatzenen kopuru hori. Gure esperantza da eta hor da erronka nola heldu gazte horien gana. Guzti horreka dena. Eta hor, zailtasuna handia ditugu, zein den tekla egokia eta nola erakarri, nola parte sentiarazi beraiek ere bai. Badakigu beraiek irratia dutela inoiz pizten. Nire alaba ikusten dut, ez du inoiz irratiak piztuko. Inoiz ez orduan, beste bide batzutik, Instagrametik, TikToketik edo beste numaitetik behar ditu gure osagaiak eta gure elkarrizketak handi pasarazi beraien iristeko. Gero etorriko dira irratira. Gero, beraz, bitarte hortan beste bide batzuk behar da irudiaren bidez, ez? Bai, baina gure kasuan berdin da, eta duela 4-5 urte gogoetatu genuen begiraleak, ikusleak jende adinetakoak zirela, ikusten zutelarik interneten gutxi, baina gure mankizunak ere beste telebista baten bidez, TVPI kostaldean den telebista baten bidez, ere edatuak ziren, beraz, egun guziz edatzen zuten gure programa bat, aste batez. Baina hortarako sortu genuen talk show moduko gazte batek animatu asteroko emankizun, pixkat omorez, artista pixka bat ezagunak ekarraraziz eta nahasiz, sukaldari batekin, bertsolari batekin, marrazkigile batekin, eta holako saiatzeko 25 eta 35 edo 40 urte arteko ikusle horren kaptatzeko. Baina, ez dakigu sobera, eta guk ere hortako sare sozialetan eta
Baina pentsa guk egiten dugu, aipatzen nuen maskarada, egiten dugu 18 minutako erreportai bat maskaradaz, bai, bertako jendea oso pozik izanen da. Sibirutarrek gehien begiratuko duten erreportaia izanen da hori. Baina gero 18 minuta, neork ez du begiratuko. Eta gu oso pozik egin dugun lanaz. Beraz, aintzina. Eta agian gazte batzuk eta begiratuko dute minutu bat. Eta esperantzarekin, Maxi, eta esperantzarekin, nahi dut hori ere ikusi, agian 2 minutu begiratuko dituztela. Baina ez dugu, nik hasteko egiten ditut hainbat erreportaia emankizun eta lankideekin, ez dugu, saiatzen gira ahal eta hobekien egiten, ahal eta interesgarrienak izaiten, baina pentsatu gabe jende gutxik begiratuko gaitu. Besten ez? Beste lan batetara joten zira. Beraz, pentsatzen dugu, betetzen dugula funtzio garantzitsu bat, eta segitu behar dugula, eta indartu behar dugula hortan. Nik, ala ere, puntutxo bat da, galderat egin baituzu zure galdetegi zabal hortan. Iparralde egoaldeko harremanetaz. Eta nik impresio bat da, behar bat zuek beste bat, nire impresioa da, ala ere, teknologia aldetik, inoiz baino, aixeago, errezago, elkar ezagutzen garela. Elkarren berri, elkarren trukaketak, informazio alde bestera pasatu, zuari errez. Twitter bidez, webguneak ditugu, bideoak igotzi ditugu, handik hemendik. Baina nire impresioa dela ere, eta bera pandemia atrita baita ere, baina inoiz baino urrunago ez ote gauden, ez ezagutza kultural, politiko, soziala zugarria da iruditzen zait. Eta mugaren kontzeptua hori beti hor dagoena, teknologiri esker pentsatzen genuen gaindituko genuela, baina kulturatzen ez, bakoitzak gaudela gure etxetan, gure eremuan, gure irizo. Eta hor, ez dakit zein den irten bidea, o zein den esplikazioa edo zein den, baina agian gaur bezalako ekimenak, da pozik etorri gira. Eta pentsatu dugu, bai, importanta da ere, joaitea eta erraiten genuen ere, zuek ere etortzea gure. Agian ez dugu aski elgar ezagutzen, eta badugu elikatzearen beharra ere. Uste dut, bazuela galdera bat. Zinemari buruzko, hasi zinten programa batekin. Bai? Zagertu da beste. Ez da arras desagertua, badira, adibidez hilabetean behin edatzen dugu dokumental bat eta beste, eta ekoizteko bada olako, beraz, gu hasi ginen ekoizpenak eta laguntzen, baina gero ez dugu aski ahalik horren egiteko eta sortu da ondoan beste elkarte bat. Badira bi elkartea azkenean, bada Gazti Beltza elkartea, horrek laguntzen ditu euskaraz sortzen diren edukiak, iparraldean eta hegoaldean, zinema eta festival eta horitarat heltzen. Hori da Gazti Beltza. Karpeta urdinak adibidez dokumentala, Gazti Beltzak laguntzen du eta lagunduko du zinema eta festivaletarat heltzen. Eta ondoan badugu ere beste elkarte bat, Zuku Gailua deitu duguna, eta Zuku Gailu elkarte horren funtzioa da, hain zuzen, euskal zinema laguntzea. Eta pixka bat egon da hilzorian, eta berriro abiatu da, eta oraintxe duela 15 egun hasi da langile berri bat, eta espero dugu horrekin gauzak garatuko direla, eta horrek lagunduko duela ere euskal zinema aintzina joiten. Nik uste dut EITB baina gehiago zuela. Mire esker, EITB baino saiatzen gira. Baderno urdinak eta orain badago volante baten historia hori ere lagundu genuen eta nire lankide batek bidarrain muntatua du. Eta pozik, guretzat bikaina da, horako dokumental baten bukaeraino joaiten laguntzea.
eta beraz edatu dugu kanaldudan, eta orain zinemetan ere edatuko da, iparraldean ere agertu da pixka bat, eta nahiko genuke ere urgunago joan dadin ere. Hor entzun dut, karpeta urdinak ere festival bat edo besteetan edatua izanen dela, eta otsailetik goiti zinemetan, beraz hori bikain. Saiatzen gira, ez ditugu ahal handiak, baina ez da lehen aldia entzuten dugula, Euskal Telebista baino gehiago egiten dugula. Gure ahal, xumeekin saiatzen gira zerbait laguntzen. Gero, argiak kulturatik hurbiltasuna, kulturatik etorreko zaigu, Politikatik eta beste, oain gaina elkargoa sortu da. Elkargoak egin duna da, iparraldeko egituratze bat egin du, baina ze pasatu da, egiten dena da, bizkarra eman hegoaldeari, beraz, bertan indartzen da, eta ongi da, baina beti begira da Bordelera o Parisira, eta efektua izan da hori, hor gelditzea, eta garai baten duela 30 urte hegoaldeari politikoki begiratzen zaio, gaur egunean, zero. Beraz, argi da, kulturatik etorri behar duela, kultura dela hor harremanak estutzeko bidea eta kanalak eta hizkuntzaren bidez ekarriko zaigula eta hortik egin behar dela lagunen ustez. Ederto, ba? Bueno, osango nuke tokatzen zaigula orain eskerrak ematea, Patxika Maiteari, Patxika Izbururi, zuei ere etortzaitik. Getxoko udaleko euskara zerbitzuari baita ere paragaldu dabe ekimena urtero egiten jarraitzeagatik. Eta Erander Etxeandiari, orain esplikatuko baitut, gauza hauetaz edo beste batzuetaz gogoetatzeko baina modu informalagoan, oraintxe ikuiko dugu beste gisa bateko ekitalditxoa, hor daude gure zain, tokian egindako komunikazioaz eta produktuez ari garen ezkero, tokian egindako garagardoa dastatuko dugu, Uribe Kostan, batez ere, baina iparraldekoren bat ere badagoela uste dut, Angelukoa ez dakit, nondik ekarria dan hor dagoen bat, eta horixe, hemen segitzeko gonbita, beraz. Eta mire esker zueri. Esker.